Bai, Andrea, oso ondo, benetazko pirata ematen den. Baina, non naiz ezen nago konturatu. Izen bat behar du, izen polit bat, baina aldi berean jende guztiak ikaratuko duen izena. Geli bakar? Ez dagoen egiten zait. Beste pirata ziztrin batzuk ere badute. Begi berriz. Polita da. Atxeta pirata. Polita da. Ez dagoen egiten zait. Atxeta. Aretako gare baten izena deno. Ez aldakizun ondagoen? Badakit, Aguzorrotz pirata ez ni. Arr! Zera gizara ez daten. Zer egiten duzu pirata jantzita? Zu izango zara nire laguntzaile. Zer laguntzaile eta zer otzu kuartos? Bai, zu ere izen bat behar dut. Zure izan jarri Zidu! Hasieran beldur pixka bat izatea ez da gintzekoa, baina gero ikusiko. Itxaso guztietako jaun eta jabe izango gara. Itxasoa, non dago itxasari? Benez gauzkatzen. Bai, itxasoa, esan zen nuen irakasleari entzun. Hau Areka, Laudio, Araba, Euskal Herri, hau itxaso izan zen garai batean, eta bakizua ura berriro bere lekura etortzen dira, gutxien uste dugunean. Orain itxasoa berrogeita kilometrora daukagu. Gainera, sekretu bat jakin. Sekretu bat? Bai, baina ez izan inori, Zin egingo duzu eziola inori esan. Baina txitak egongo dira. Sekretu jakin duzu. Altxorra! Altxorra? Altxorra non dagoen mapa bat lortu dut. Ja dakizu nuen izango zaren. Abai? Ja! Ez da gustatzen. Ba, gure abentura parte hartu nahi baduzu izen hori iko duzu, gustatu ala ez. Abentura tijotaz daude. Mira noa. Itxasontzia ere badaukagu. Itsasontzia leloa. Ez dut ez jakin nahi. Agur. Damutzen bazera leku bat gordeko dizugu, ja. Aguzorrotz aurkitu ditut beste bost pirat hauzak. Hemen zelate. Ez daukat ez dut pelik. Eta zut aurkitutako egiteko prest daude. Oso ondo zoro, hori da lana ondo. Zunor zarete, zer dakizu? Ez da entzuten. Nik sukarlarian akidondoan ikusten da
Oso ondo, onartuta. Zori zena? Sangi. Aventuras pirata izango zara, Sangi. Sukaldari izango zara, Sangi. Zuek nortu zarete, zuek ez dukazua ez haundi. Guk ditugu tripali betetzen, guk tripaz latzen ari ditugu. Oso ondo, onartuta, zari Zuro zareko, libe giluzen nahi kristosuna dudala esaten dute. Egia da, zorrotz, arganua baino ere gehiago eta urrutiago ikusten dugu. Egia den. Ano urrutian zer ikusten duzu? Arganua ari da sare egiten. Ia maituta dauka. Seguru? Oso ondo. Segi hori. Zuro zareko. Eta zer goztatu zaizu horrela egoteko? Hanka zer goztatu zaizu? Kasuago. Eta eskua? Eta bebean hona bat zegoen? Ez egia izango, oso ondo. Zubeten ere ondoan, ados? Itxasuntza presan dugu? Bai, baina zezien artean diskutatuta dauka. Egia izango da, ezta? Egin dugu baketa berdin-berdina, baina asko zangiagoa eta politagoa. Non duzu emaketa? Ikusteko gogoz nago. Lehen nibutxan ekarri maketa. Agizorroz, zuke izandako bezala egin dugu itxasontzia. Itxasoan urrainean inoiz ibilinen barkurik azkarren izango da. Aldaketa txiki bat egin diogu. Aldaketa txiki bat? Bai, zure izena jarri diogu idatzita. Inork ez digu aurre egingo. Zorrak izango dira, gureak izango dira. Agizorroz, Bai, dena dago hemen, baina orain lo egin behar du. Bihar goizean goiz egunez unatu aurretik joango gara itxaso. Ondo! Orain lotara. Zube minutu, jarri atezen. Eta horrela zenitzi zituzten begiak aretako pirata harrigarriaiek. Hurrengo egunean hasiko zuten euren bizitzarik handiena. Eta behin zentzailea ere lo hartu zuen azkena. Egun alde, baititzeko ikua da. Ametzetan egite zera jau guztu. Zer ripatzetan, zaude? Mugizu, azterketa daukazu. Bai, izena komunikazetan daukazu. Ama, zer? Askotan mandetzen didazu ambitan zer izan nahi duan. Bai, baltakizu ala. Ama pirata izan nahi du. Eskola gaben, lani gaben.
Euskara